Egibar, Egunon. Eusko Alderdi Jeltzaletikan, Gipuzkoako zerrenda burua. Egunon, ongi etorri. Bueno, bakizu, elkarrizketa hauek nola diren, neurtuak eta denbora batean sartuak, 19 minutu dauzkagu horretik, eta solaskideen parte hartzerik gabe, beraz, tani hementxe, mano, arituko gara. Eta hasteko taben, guztiak entzuten ari garen bezalaxe, gezurra diru, eskatu nizkizuke behar bada bizpairu motibu, Eusko Alderdi Jeltzaleri botua emateko, ni dudamuda batean egon ezkero. Bueno, nik aipatuko banu, ibilbide bat egin izanak sortzen duen, ematen duen fidagarritasuna, hori da, erde esaten da bezala, valor entendido ez PNV-en. Eta gestio gintzan, nabarmendu dana. Gestio gintzan dana ez dugu ondo egin. Baina garbi dagona da, buru belarri, azkeneko hamarkada huetan, Eusko Alderdi Jeltzala hor ehondala. Koalizioak eginez, akordioak, baina behintzat herri honen edo herrigintzari dagokion ardura nagusi horietan egonda. Nik uste hori ez dela nahikoa. Horrek ibilbideat erakusten du, baina ez da nahikoa. Eta desafioak aurrez aurre dauzkagu, eta desafio guzti horien aurrean, nik uste gakoa dagoela, herri honek behintzat ohitura berriak ere euki edo arditzan, helburu konkretoak jarri behar direla. Eta helburu horiek izan behar dute gauzagarriak, egingarriak. Gero, gizarteak, boto emailek, aztertu eta ebaluatuko dituztenak. Horregaitik lehendakaria saiatzen nahi da, behar bada, batzuk esatea, gehiegi, ekonomia eta enplegua eta guzti hori nola egin, nola eragin instituzioetatik, adibidez, industria bultzatzen, jakin badakigu guk ezin dugula industria ordezkatu, baina bai lagundu, bai bultzatu, bai bidea erreztu, da hortarako beharrezkoak dira akordioak, ez bakarrik jaurlaritzaren asmoak, beharko dira legebiltzarrean eta baita ere lurralde historikoetan. Orduan, gidaritza horretan, nik uste kanpainak hori oso garbi erakusten dula, beste helburu batzuei begira ere bai, Eusko Alderdi Jeltzaleak fidagarritasun eta helburu berri horien eta ilusio hori berriz ere pizteko gaitasuna baduela. Zango nuke, beste gizarte arloan, ez da bakarrik nahikoa hazkunde ekonomikoa industria bultzatzea, baizikan edo enpleguak sortzea, helburu izan da, zuke gizartea babestu egin behar dezu. Zatik, badago, gizarte honetan, jende asko gaizki pasatzen ari dena. Orduan, nola uztartzen dituzu hazkunde ekonomikoa eta gizarteari babes ematea. Hori da desafio bat. Eta hor demagogian erori ezkeo, pitzadura sortu daiteke sistema bere osotasunean, ez? Gero helburu politikoa, azkenean, herri honek gaurkotu egin behar duela bere borondate politikoa etorkizunaren jabe izan nahi duelako. Guzti horren debatea ere, hortxe ongo da, legebiltzar berriak gauzatu beharko ditu debate guzti horiek, eta nik uste arrazoiak hortxe daudela. Eta gero, lehendakaria berak oso perfil berezia dauka, ez? Eta ez da izango hola alai eta alaitzu dabilen horietako kandidato bat, baina herrigintzan ere halako jarraipen bat ematen dion gizon bada, ez? Azkeneko legealdia hartu eta jendeak ja astute izango ditu, baina 4 hautagai egon ziren, ez, aurreko legealdian. Eta dana desagertu indira. Batek Madrilen aurkitu nahi izan duelako bere ibilbide politikoa. Beste bat, Laura Mintegik, etzulako jarraitu nahi. Danak astuta aukiko deu, Antoni Basagoiti, delako bat egontzen hautagai bezala. Bere ordez etorri zen Arantxa Quiroga, eta bilak desagertuta daude. Orduan, ez dut esan nahi personen eskuen behar duten proiektua, baina gidaritza bat denboran mantentzeak ere suposatzen du, behintzat kasuan, Eusko Alderdi Jeltzalearen kasuan, badakigula nora joan nahi dugun. Eta ez gera lagun nahikoak, eta hortarako elkarlana eta bide lagunak behar direla. Hoi da, justu filosofi horren eskutik kanpainan, ez da erraza, mezuak sartzea kanpainan garaia zati zarata asko goten da, baina hoi da, nik uste Eusko Alderdi Jeltzalearen ADN-a.
Bueno, eta Eusko Alderdi Jeltzalea agintean dago, gobernuan dago, Jaurlaritza bere esku dauka, eta horren ingurutik kalifikazioak jarriko dizkizuke aurrean behar da. Ez da batetik oasisa, ote den Euskadi nola pintatzen duen Jaurlaritzak, bezetik rentista ere deitu diote Urkulluri, Idoia Mendia berak esate baterako, rentista, alegia, gainera sozialisten penei esker egindako politika baten errentetan bizi dela edo, esanez, edota alperra ere, Bilizabalak, aurreko batean, alperra ere zuzenan dituzion lehendakariari. Beraz, guzti horretan nola kudeatu Eusko Alderdi Jeltzalearen mezua? Nik ez dut esango bestek ez dutela herri proiekturik edo programarik. Nik besten programak ikusten eta irakurtzen saiatu naiz, zatik debate batzuk ere badauzkat. Eta ikusten ditut oso planteamendu generalistak, behaien programetan. Bai EH Bildu, Podemos ez esanik ez. Podemos dator lur hartzera. Lur hartzera, zatikan, botu kopuru izugarria izan zuen, azkeneko bi hauteskundetan, orokorretan, lurra hartu behar du, eta egia da horrek ere pista eskatzen dula, eta denbora bat eskatzen dula, baina behaien nolabeteko ardatz nagusia den gizarte politiken inguruko defensa, hori Pablo Iglesiasek beak, zatik tontua ez da, aztertu ditu, estatuan ze sistema dauden, berak aitortu du, nahiko lukela gainentzeko komunidadeentzako Euskadin indarrean dagoen sistema. Zatikan, gizarte babes sistema, euskal sistema horrek, moainikan berrikuntza behar ditu, eta sendotu behar dugu. Eta desafioetako bat, demagogietan erori gabe, izango litzateke, sistema hori hobetzea eta mantentzea. Eta nik ikusten dudan arriskua demagogiaren eskutik da, bakarren batzuk daukaten tentazioa, nola ez duten aurkitzen, batzuk hamarkadetan sistematikan kanpo ondialako beste estrategi baten menpean, eta lur hartu dutenen, alegia Ezkerra Abertzalea lur hartu duten, da EH Bildu beste gauza bada, baina EH Bilduren ardatza Ezkerra Abertzalea da, sortuk ikusten du, hemen hamarkadetan sistema bat guztien artean osatu eta sendotu egin die. Orduan, nik ez daukat alternatibarik. Orduan, eukidezakete tentazio bat, esateko, lertu dezagun sistema hau, joan gaitezen gehiago eskatzen, gehiago eta gehiago eskatzen, eta azkenean, sistema berak ezin duenean, alternatiba berrin bat etor daiteke. Ez dut esaten hau ingo dutenik, baina tentazio hori egon daiteke. Horregatik pentsatzen dut, bai nazio eraikuntzai dagokionez, eta gizartearen eraikuntzai dagokionez, akordio zabalak beharko ditugula legebiltzarrean. Zatik, bate bakarrik, edo 25ekin, edo 24 edo 27ekin, hori ezin du egin. Baina helburu horiek garbi jarri nahi ditugu. Gainentzekoek esan dezatela nahi dutena Eusko Alderdi Jeltzalearen gatik. Baina guk jarri ditugu, berriro ere, mugarri finkoak eta konkretuak. Eta mugarri horietara iristea gustatuko litzaiguke, guztion artean. Eta baita ere instituzioen arteko akordioak lortuta. Zatik, horrek badauka beste podere bat, ez da zenbaketa bakarrik, biderkatzaile bihurtzen da, akordioa, instituzioen erakunden artekoa den, oizan daitezken akordioak, multiplikatu egiten dute. Gizarteak, enpresak, eragile sozialak, baita ere bultzatuak sentitzen dira. Orduan, herri honek desafio ugari dauzka, da horien arten, lehentasunak guk hor ikusi ditugu, eta hori finkatzea gustatuko litzaiguke. Aurreko egunetan barajatu ditugu inkestak eta egite fokusena bereziki, eta bertan 126ko ordezkaritza bat edo eskuratuko luke Eusko Alderdi Jeltzaleak. Ordezkaritza importantea da, 27 ere jartzen zizkion egite fokusek Eusko Alderdi Jeltzaleari. Bada, ordezkaritza bat, ez agian nahikoa bakarrik aritzeko noski, eta horrek laguntzak, akordioak eskatuko ditu. Aspaldi honetan sozialistekin akordio sendoak erabili dituzue, Jaurlaritzan euskarri edo lagungarri edo bultzagarri gisa. Ez egite fokus berak Alderdi Sozialistari berakada handia aurre ikusten dio, 8 diputatu izango dituzke. Guzti horrek gehi Elkarrekin Podemos bertaratuko balitze legebiltzarrera, horrek
xaketaula horretan aldaketa handiak ekarriko lituzke. Alde hortatik, ezakite, ja klasikoa izan den sozio alderdi sozialista, edo hor beste modu batera pensatzen hasi beharko du Eusko Alderdi Jeltzaleak? Nik egile esan, oenikan ejekutiban edo lehendakariarekin partekatzen ditugun gogo eta horietan ez gera sartu fase honetan. Egile esaten dizut. Baina aurrikusten dugu danak panorama izugarri zailduko dala, baina aldi berean aukera berriak sortu daitezkela. Ez dakigu Podemosek zer registro politiko erabiliko duen, ez ja politikaz hitz egiteko garaian, baitzik politika egiteko garaian, legebiltzarrean. Batzar Nagusietan eta ezagutu ditugu, ez? Eta nik uste, lur hartze prozesu hortan, ikusiko dugu nondik atatzen. Netzako daude, emaitza, nik guri enkuestak ematen diguten aurrekoan batek esaten, sorte hon, da gu sortea, bai behar dugu, baina batipat boto behar dizkiago, ez? Baina, sozialistak, Alderdi Popularrak, adibidez hori da, ez? Beste gezur bat saltzen nahi dana. Espainiako politika gintza gelditu inda, eta esaten dute, guazen Euskal hauteskundetara eta Galiziara. Eta esaten dut, eta ze klabe berri sortuko da Euskal hauteskundetatik ba? Zatik, laugarren eta bosgarren indar politikoaz ari gara. Alderdi Sozialista eta Alderdi Popularra. Alderdi Popularrak aurre hartzea nahi du, Alderdi Sozialistari. Horre hon daitekela gakoetako bat, ez? Pedro Sánchezen amaiera, ja, ziurtagiri batean jasotzeko. Horre esate, horre hongo dira, baina bi ikuspegi horiek, alde batetik, alde ikuspegi nazionala, herri honen eraikuntza politikoa, garapen politikoa, eta gizartearen eraikuntza horretan, uztarketa nahiko genuke guk. Ze gertatzen da? Alderdi Sozialistak esaten digula bai zutabe horietako batetara, baino mugekin, edo gure politikak ontzat ematen badira, hau da, arlo sozialean, baino nazionalen ez kontatu nerekin, eta Ezker Abertzalea dauka bide gurutze bat. Zatik esaten du, arlo nazionalean adose honiteke, PNV-rekin, behe baldintza dauzkate, zatik ja gutaz esaten dutena da, erabakitzeko eskubidea eta independentziaren aldeko bide horretan, abertzale izatea ez da nahikoa. Ikuspegi ezker independentista eduki behar da horretarako. Beraz, hor ja uztartu nahi du gizarte eredua. Daukate alma kupera, alma de kup. Kataluniatik, harima hori hartuta daukate. Dago esaten du, bi hoiek txampon bereko bi aldea dira, Zatik, batak ezin du aurre egin bestea kontutan eukik gabe. Da hor, eztabaida eukiko dugu. Eztabaida, eta, alda neurri mintzat gutxieneko batzuk hitzartu beharko genituzke. Zatik, gero horiek foru aldun dira, eman behar dira Batzar Nagusitara, eta herri ikuspegia, nik uste, mai gainean jarri behar dela, debate eta koaliziak egiteko garaia. Zatik, bestela da, matematika hutsa, haizu, 8, 6, ez dakitzen bat, eta ja, badukak egingo, ez, jakin behar da, zertarako, zatik, 4 urte, gutxi dira, asko dira, baina lana ondo ordenatze baldima da eta enfokatze baldima da, emankorra izan daiteke legealdia, edo bestela izan daiteke, ze gertatu zaigu legealdi hontan. Danak erakutsi dugu bestea neutralizatzeko indarra bat dugula. Elkarra hartu eta aurrera egiteko, momentu jakin batzutan bai, baina beste batzutan ez. Atzo lehendakariak zioen desente asko ibilia garela, ez garela jaio berriak politika gintza honetan, eta hemen denak ere ederki asko ezautzen dugu. Dena dela, Euskal Alderdi Jeltzalea, ezkerreko, eskuineko, goi, beiko, azken aldi honetan guztiek kolokan jarrita duen honetan, atzo bertan hemen Txiki Muñozek zioen Jaurlaritza ari dela patronalaren interesen menpe neoliberalismoaren mesedetan. Ikuspegi horretatik, atzo bertan, Iñigo Urkullu lehendakariak azpimarratu zuen eztabaida momenturen batean, aurrekontuen 70 gizarte alorrera zuzendu dola, bete-betean Jaurlaritzaren aurrekontua. Ez dakit, diskusio edo eztabaida hortan... Nik Txiki Muñoz entzuten deten bakoitzean, nire buruari galdetzen diot, eta galdera botatzen dut, zerraitik ez da presentatzen hauteskundetara? Zatik, gauz guztitako soluzio badauke. Eta, mai ezberdinak ere egon badaude, bere arloan, Jaurlaritzarekin eta instituzioekin harremantzeko, ez? Beak erabakitzen dute zer egin behar da zer ez. Eta gero gaina, daukate postura bat, niretzako onartezina. Eta da, deskalifikatu, orokorrean, eta gaina, da ikusiko dugu zer egiten dezun da. Zu patronalaren zea, baina ze guztergia marzianoak ala.
Guk ez alditugu langileek geure hauteslegoan, ez alditugu programa sozialak, ez alditugu proiektu jakin batzuk aurkezten batzuek, ELA eta beste sindikatuekin, hitz egindakoak, baina, ze herritan bizi gara. Nik daukaten inpresioa da, sindikato batzuk, eta kasuan ELAk, bere eskema daukala. Eta jakin badaki, gertatzen dana gertatu, krisi barruan, krisi aurretik edo krisi ondoren, ELAk jarraituko dula. Zatik, ELA sindikatu oso potentea da. Oso potentea da. Eta, esaten duna da, egin goie, nahi dutena, hau jarriko goie, uak enduko goie, baina guk sindikatu bezala behintzat jarraituko egu. Datozten, hamarkadetan. Sistema horrekin, baita ere egin dezatela politikara ekarpena, eta kasuan, jakina, esan dezatela, behaiek ere, bere afiliatuei, esan dezatela, zen iman behar dioten bozka. Zatik, garbi dago, Txiki Muñozen, esaldiak eta gogoetak entzun ondoren, zerbait, ez dakit, arguiatze baldin badu, da guk egindakoa o esandakoa, eta zerbait politikoki gorrotatze baldin badu, badirui gu gehala. Gu eta ez dakit zergaitik parekatu behar gaitu patronalakin. Patronala bere papela dauka eta sindikatua bere, eta gu alderri politikoak gara. Beraz, egin dezala aukera eta esan dezala, zen iman behar zaion bozka? Gainerakoan, enplegua, eta pixata ziren agitzuliz edo lehenakariak, horrein kontan, bereziki enplegua eta industriari bultzada horren narira ere, behin da berriro, eta bereziki behar bada sozialisten eskutik batipat entzun duana, industria lorrean Jaurlaritzak ez duela adorerik erakutsi, ez zituela gauzak berlekuan jarri, edo ez duela behar moduko indarrik egin, behin da berriro entzuten dugun, mezu bat bada, egunotan, ez dakite aldorretik gehiago egin behar da, egin liteken. Nik uste gehiago egin aldugula. Jo daukau beste arazo bat, eta dira diru sarrerak. Zatik ekonomia badioi suspertze bidean, alako gorakako tendentzi bat esaltzen ari dela, baina diru sarrerak ez doaz proporzio berean, ez datoz proporzio berean. Horrek lehentasunak ezartzea eskatuko du, esekituko du. Eta garbi dago, zuk industriaren aldeko apustu egite baldin baduzu, zure barne produktu gordinaren 25% atzea berriz, garai batean 28 eta 29 ere izan zen, baina hori baldin bada euskal ekonomiaren motorra, zuk hori zaindu behar duzu. Horrek ez du esan nahi, primatu behar duzunik, zaindu behar duzu, eta bideak errestu. Azkenean, administrazioak ezin dutelako enpresa ordezkatu. Enpresak bere bidea egin behar du. Eta nik uste hor, ikerketa, berrikuntza eta nazioartean txertaketa politika horiek bere biziko garrantzia dutela. Nik uste, ni atzo nintzen enpresa batean aurreko hone bai, baina ez kanpaina dalako, zatik ez dugu argazki bat ateatzen, edo irudik ateatzen da. Nik ikusten dut, adibidez, Gipuzkoa ezagutzen dudala, ez ja enpresa txikiak edo ertainak, dago bizitzeko eta aurrera ateatzeko gogo bat, eta enpresa horiek lanpostua sortzen dituzte. Hori lagundu behar da. Eta gaina, txikiekin elkartu eta tamaina handiago hartu, behaien aliantza horiek txertatu eta erakundek horren babesle izan, nik uste hori dala egin behar dana. Eta baliabideak jarri, zatik hitzez esatea, baina gero espaldin badira tresnak jartzen, alperrikako teoria litzateke. Baina nik uste hor dagoela, eta horrek enplegua sortzen du, eta gero, da gaina, enpresei jarri behar zaien zerga ere egokitu inbarko da. Zatik batzuk esaten dute, eta nik uste arrazoi dutela, kenketa asko duten dirala, eta impuesto de sociedades horren eskutik, ez dala beharraina diru publikoietara iristen. Oide fiskalidade hori berritu beharko da. Guzti hori martxan jartzeko behar de ideak, proiektuak, eta gero adostasunak bilatzeko, ez dakit, prestutasuna. Eta borondatea, jarri izan da dudan mudatan, borondaterik baute daukan Jaurlaritza honek eta Euskal Herritzaleak zerga bidetik etekin gehiago eskuratzeko. Hitzerdi batean. Baina hori gu fiskalidadea berritzaren eta gaurkotzaren aldeko gara. Eta fiskalidade progresiboa eta justuagoa lortu daiteken neurrean. Zatik hemen IRPF-ak
zer ematen duen, lan errentak ze ematen duten jakin badakigu, eta hori beti atatzen da. Gainontzeko zergak ere ze ekar dezaketen, ze diru berri eman dezaketen, hori ere aztertu behar da. Esorak ebar, 19 minutuak bukatu ditugu, eta hor txegeratu zaizkit enoski paperean makina bat kontu zurekin ez daiteko. Eskerrik asko, sorte hon, eta egongo gara. Ondo izan, gero arte, hortik. Ondo izan, bai. Bueno, minututxo bat edo, 10:00 albistegi ordurako, Joseba Egibarrek esandako datik, eta, kanpainaren giro hontan, eta atzoko debaterekin lotu